gaur Euskal Herria Bilduko ordezkaritza bat, diada egunera etorri gara, gure lagun katalanekin egotera, egun berezia urekin ospatzeko. Herri bi, reibindikatzen dugunak, herriari eta herriak daukasan behar izanari erantzuteko, erarik onena dela, erabakitze eskubidea errespetatzea, gure eskubideak errespetatzea. Egun polita izateaz gain eta egun hunkigarria izateaz gain aldarrikapen egun bat da gaurkoa. Bai, Euskal Herri Jeltzalearen ikuspegia eta bueno, aplikatzen ari den printzipioak, bueno, negoziak eta hauei dira alde batetik diskrezioa, konpromisoa, determinazioa eta ardura. Gracias.